71. ekimena ospatu zen Itziarrera, hau da 40 kilometro baino gehiagoko ibilaldia Ondarretatik hasi eta Andre Mariaren santutegiraino. Itxaropenean erromes lelopean, jubileorekin bat eginez, 100 kafedrun itxaropen ibili ziren Oinez Frantzisko Aita Santu Ohia eta Leon XIV hautaketa gogoan izan zituztela. Apaiztu zireneko urte horrena ospatzen duten apaizei gorputz eta arima eman izanagatik eskerrak eman dizkie Elizbarrutiak. Gotzaina buru izan zuen meza hunkigarri batean, zerbitzuarekiko leialtasuna eskertu zitzaian. Ekitaldiaren argazkiak eta meza gure saretan dituzu eskuragarri. Iruñeko eta Tuterako Eliz probintziako gozainak bildu berri dira. Frantzisko Aita Santuaren legatuagatik eskerrona azaltzeaz gain, Leon XIV Aita Santu berriarekiko erabateko elkartasuna adierazi zuten atxikimendu eta otoitz mezu baten eskutik. Euskal Elizbarrutietako misioetako arduradunek Aita Santuaren misio ekintzen jardunaldietan parte hartu zuten Madrilen. Horrez gain, bokazioen aldeko otoitzaren munduko eguna dela eta Donostiako Elizbarrutiak materialak eta bideoak argitaratu ditu senideengan jaunarentzat goiburupean.